jakeruak izpide zutela udal iglu hartan, eta instituzioen diru laguntzaz gauzatzen zela hitzaldia. Hauteskundeak gertu ziren lagunok. Beat idazlearek hain maite zituen alkohol barik, tabako barik, bebop erritmo barik, Mardu Fox arerantzeko aingeru eme beltz eder barik. Demaguntz luzen antolatuta zegoela guztia, jakeruaken lan eta bidaiez jardu nahi zutela. New Yorketik San Franciscora merkantzia trenez, eta San Franciscotik Mexico Cityra alderrai bueltaka. Pasioaren eta zoraminaren atzaparrek ikutu harik, Viajes El Corte Inglesek prestatu izan balu bezala. Demagun Zubiaz bestaldeko San Franciscora bidean, egun eta inguru hauetako beste jakeruak bat zegoela, amorruaz eta zuaz beteriko literatura baten jabea. Zubitik gora igotzen diren kalestu eta ilunei begira, idatzi barik zegoen liburuaren horriak irakurtzen ari zela, hiriak berez eskaintzen duen soinu banda tarteko. Demagun, itxurik itxuenak ere ederto ikusiko luke, izotza eta sua nahaztu nahi dituen koktela ezina dela, eta literatur iglu hartan hotza ikaragarria bazen ere, jakeruak berriaren begiradapean zutan zeudela kalean.